Euskal Lurraldeek txoko eskutu asko dituzte. Eta txoko eskutu horietan badira belaunaldiz belaunaldi gorde diren abestiak. Kotxea eta bide lagunak hartuta hauen bila ibiliko gara. Gure doinuen bila. Cuando vamos a Otxandiano, eta hor ere eztabaida egon da hainbat lekutan. Noiz etorri behar da Otxandiora? Hori da Santamaina egunean. Duren galdera etorri ezkero, zuenetik pasatu barik ezin gara gelditu. Garaiko plazan otieloran ermuan azen zizue. Koplen funtzio nagusia zen erronberi bat dantzan jartzea. Claro, Abadiñoko Carmentxu, Abadiñoko Carmentxu, bai! Abadiñon McDonald'sa. Zuk uste duzu Abadiñoko Carmentxu honelakoetan ibiliko zela. Zai Katarin Orbarrena nire ereñamona zen, eta areskarik ederrena izeti gaitzik, abesti zeiat txien. Eta arategian noiz aurkitzen zenuen denbora kantatzeko? Ni jentia hauen aurrien, da nik abesten zaitzen, baina bere zer nahi osute hau, besti da pien bat, da nik kantuen. Naiz egon hilota. Beitu, lehio horretan, hor jotzen abenik pianue. Askoren bihotz minera. Nor zen Eusebio Bilbao? Berari itzakon guztetan inoki gertzi ditzu esan. Amotu ez da jauziko. Ez ba. Ez da jauziko, zemari bizira antxe.